kaixo, Bai, parte zan. hartzeko baldintzak txekea egiten nator, bale? Bai. A ber, totalmente sobredimensionatako zapatillak zure niveletik gora, ekarri oso? Bai, ekarri da, bai. Bale, Bai. oso ondo. Emaztia umiekin, 4 ordu zehongo dela gutxi gora bera umiekin zuk korrik egin duzun bitartean, eta gero zuk metan hartzeko umiak, sartzeko umiekin metara aitea honan aiken, hemen dauz? Bai, hemen dauz, hemen atzian dauz, itxoiten dakot. Bale, oso ondo. Erlojua 500 euro ordainutakoa eta 110ko partidu gola eta atentxauena. Hemen dakot. Bale, oso ondo, bale, txek. Laktatua jota altu xegoat, Bale, gero, urrengoa, lagunari bihaldutako ni disfrutailean nator ez dakot marka personalik edo mensajia. Ni disfrutat ja nator karrera, ni nator denpori eitera, Venga, ya, hombre. Que no, regrabazilla. Zema buelta juk? Eta, bueno, ja, buaketako galderatxo bat. Noiz igokozu aloineko egoerako argazkisak Instagramera. Ba, domeka guardixan. Bale, oso ondo, beste danon moura. Vale. Bale, sorte hon eta disfrutau. Eskerrik asko. Amazazpi gelekin nahiko izango, ez?